amakizkigu 4. urtea edo izango da, eta beti egiten dugu jubilatuak antolatu eta txikiak disfrutatu. Baina guk ere behakin batea bai. Orduan, gaurko jokuak izango dira, aulki jokua, zaku jokua, koskola pustua, koskola biltzea, toka, botea, eta gero azkenik izaten da festeik handina, sokatiran, bai gurasoak eta bai umeak, eta bai aurrak. Betidaniko jolasa dira, betidanik ezagutzen ditugun jolasa, baina galtzen ez direnak, ez? Hori da, hemen minipin ez dira utziko galtzen. Ikusten dugu pixkanak ari direra biltzen, ume asko gerturatzen aldira. Bai, ehun bat, bai, zergatik, bakizu, batzu daukate musika, besteak bere kirolak, baina hala ere txiki jendea asko biltzen da. Oain iruran, zorionez, badaukagu aur pilo bat, eta bueno, hoie dira, gure bilarreko eguneko, dena hau eman behar duena. Eta etorkizuna, hori da. Zuek prestatu duzu guztia horretan lanen daramazu denbora, baina antolatzea ez gain, parte hartzeko asmorik? Parte hartzea, umeakin, igual musika jartze deunian, korroan eta dantza pixka bat bukatzeko. Zergatik gero ematen dugu denan ondoren merienda. Eta meriendan ondoren jarriko dieu denai di bere domina. Xintxilika, eta horrekin juten dira etxea, txapeldurak, dena txapeldun. Azaldu guzu pixka bat, zergatik etorri zarete guztiak plazara, zer da hemen daukazuena? Joku batzuk dena jolasteko. Zaizat ospatzen ba? Kirolastea. Eta ikusten dugu hainbat jolas ezberdin daudela, ze jolas daude? Koskola pikua, zakukarrera, txapa eta aulki jolasa. Eta orain honetan zuen zer egin behar zuen? Zakukarrera. Eta ondoren beste jolasak ere probatzeko asmori bai? Bai. Betiko jolasa dira, betidanik ezagutzen ditugun jolasak, oraindik ere gustukoak aldira? Bai, jende askantzat bai. Entretenitzeko umeek eta... Bai, eta jolasteko eta divertitzeko. Ikusten da hemen lurren gauza batzu dozkazuela jarrita, zein behar dezu zer dia? Hartu inbei eta ero, saskin sartu eta gero berriz filan utzi. Lan zaila alda? Oso erresa. Bukatzen janen hori guztien gero berriro hasi behar da jartzen. Eta ero kentzen da gero jartzen. Eta ero txandak hain behar joku guztik. Ze joku gehiago daude ba? Zaku jolasa, aulki jokua eta zaki gero. Koskola puskutua. Koskola pustua eta hola, botatzeko medaiak sartu behar dala. Medaiak txapajo behar dala. Eta marimik parte hartzeutan guztien medaia emango igu. Gaurkoan lan zaila daukazu hemen, oskola bildu, oskolak utzi, prepatu altzate. Bai. Lan zaila alda? Ez. Baina zeizatu ospatzen zergatik gaur jolas hauek? Kirolastea da. Orduan jubilatuk prestatzen dituzte jolas batzuk. Eta zuek beti hartzen duzu parte? Bai, saiatzen geha. Ni bentzat saiatzen nahi. Saiatzen geha. Eta zergatik hartzen duzu parte? Ezakit, dielako, no se. Ondo daude. Eta gaurko hobena zer da? Ondo pasa. Eta disfrutatzea. Eta disfrutatu. Eta ematen medaia edo zerbait. Ondo.